なんだぞ、ラーメンなんだぞ。Ongi etorri Barniora urretu sarien dandanoi, eta eskerrik asko gaur hemen egotia itzik. Lehenik eta behin, ohore bata Bermioko herrizentzat eta Bermioko udalarentzat Ester Paleontzize gure artien izatie. Suediatik gaztarainoko ibilbide honetan, Euskal Herrian gurekin izatea eta Bermio aukeratzie geldialdi bat eitzeko, eskertzeko da eta esarie damutuko. Gure herrize eta Bermioko udala, Palestinak pairatzen dauen egoeraren aurrien ez da isikik egongo. Eta laguntza humanitarioa palestinarrei helarazi. Palestina, giza eskubide guztien eta nazioarteko legedien urraketa sufritzen ari da. Askatasunaren hirugarren ontzi dizen antolatzaileek gogoratu dauzkuenez,